Kaixo, MOOC honen lehenengo astean, konpetentzia digitalaren marko orokorra landuko dugu. Hau da, konpetentzia digitalaren kontzeptua ulertzen saiatuko gara. Horretarako 3 puntu landuko ditugu. Lehenengo puntuan, DITSCOM markoa ezagutuko dugu, bere eremu guztiak eta azpikonpetentziak pixkat aipatuz edo ezagutuz. Bigarren puntu bezala Euskal Herrian ditugun erreferentziarik esanguratsuenak edo interesgarrienak aipatuko ditugu. Eskuragarri ditugun baliabide horiek kontuan hartzeko. Eta 3. puntu bezala, irakasleon konpetentzia digitalaren marko orokorra aipatuko dugu, DITSCOM edu markoa. Goazen lehenengo puntuarekin. Lehenengo puntu bezala, DITSCOM proiektua aipatu behar dugu. Proiektu hau 2011 inguruan hasi zen eta badauka bere ibilbidea, ez? Pentsatu 2011tik gaur arte urte dezente igaro direla eta proiektua eguneratzen joan dela. Orduan, proiektuaren xedea batez ere zen konpetentzia digitala definitzea, nolabait, ez? Ari gara hiritarren konpetentzia digitalari buruz, bale? Orduan, kontuan hartu gauza orokorra dela, denon konpetentzia digitalaz ari garela. Orduan, 2011an pertsona bat izan zen gidari, Anuska Ferrari, eta berak 2013an, 2011an hasitako proiektu horren fruitua kaleratu zuen, eta txosten horretan DITSCOM markoa definitu zuen. Eta bertan 5 eremu definitu zituen, eta 21 azpikonpetentzia. Hori izan zen berritasun nagusiena. 2015an eguneraketa bat etorri zen, Kanpiliz, Puni eta Debainen eskutik, eta bertan 3 eremuen zehaztapen berria egin zen, oda izenak pixka bat moldatu ziren, eta azpikonpetentzia bakoitzaren 6 konpetentzia edo garapen maila definitu ziren. 2017an beste eguneraketa bat etorri zen, hau Karretero, Bukari eta Puniaren eskutik, eta honetan 6 konpetentzia edo gaitasun maila horietatik, edo garapen maila horietatik 8 izatera igaro ziren. Eta txertatu ziren erabilera adibideak, pixkat praktikoagoa bihurtzeko edo. Definizioa berez oso konplexua da. Azken finean, ideia da konpetentzia digitala ez mugatzea bakarrik tresnen erabilerara, baizik eta begirada pixka bat zabaltzea. Eta zabaltasun horretan, aipatu ditugun 5 eremu horiek aipatzen dira. Zeintzuk dira eremu horiek? Begira, lehenengo eremua da informazioa eta komunikazioa. Informazioa eta alfabetizazio informazioa eta informazioa alfabetatzea, Bertan, batez ere daude 3 azpe konpetentzia eta zentratzen dira batez ere informazioa bilatu, kudeatu, iragazi, gorde, berreskuratu, pixkat, informazioaren kudeaketa hori egiteko konpetentzia edo gaitasunetan zentratzen da. Honetan ere sartzen da kritikotasun hori, ez? Informazioa eta datuak eta baliatzeko eta iragazteko gaitasun horri garrantzia ematen zaio, bai? Bigarren eremua komunikazioa eta kolaborazioa da. Bertan, azken finean dira, gailu digitalen bitartez elkarrekin lan egiteko, komunikatzeko eta azken finean eraikitzeko gailu digitalen bitartez egitea, ez? Kasu honetan ere kontuan hartzen dira adibidez identitate digitala, ez azkenean komunikatzen dugunean ere identitate bat sortzen dugu, ez? Eta horren kudeaketa edo ere hor sartuko litzateke. Eta komunikazioarekin lotuta beste azpikonpetentzia bat interesgarri bat ere badago, eta netiketa da. Azken finean, nola komunikatu behar garen eremu digitalean, ez? Ze arau jarraitu behar ditugun, eta, adibide gisa, letra larriz idaztea, oihuka ibiliko bagina bezala, ez? Adibide xume bada, baina horrela ulertzen dugu,
ingurune digitalean ere badaudela komunikatzeko arauak eta horrek netiketaren barruan sartuko lirateke. Orduan horretarako kompetentziare atal honetan sartuko litzateke. Hirugarren atala, eduki digitala sortzea agian, ezagunena edo izan daiteke, ez? Bertan sartzen dira, eduki digitalak sortzea, garatzea, beste batzuena hartzea, birmoldatzea eta beste gauza berri bat sortzea, remix antzekoak, ez? Baina kasu honetan ere garrantzitsua da, honekin batera, eremu hontan sartzen dela, adibidez, lizentziak eta erabilera eskubideak ezagutzea eta errespetatzea. Azkenean, beste lana erabiltzen dugunean hori kontuan hartu behar delako, ez? Eta bestalde ere, sartzen da programatzearen kontua. Programatzea esaten dugunean, izan daiteke, Arduino plaka bat programatzea, edo bibotekin ibiltzea, edo horrelako gauzak, ez? Lotu izan da pentsamendu konputazionalarekin, baina ez da hori bakarrik, bale? Orduan, hori ere eduki digitala sortzearen atalean sartuko litzateke. Agian ezagunena da, baina ez da hori bakarrik konpetentzia digitala. Beste bi eremu ditugu, eta eremu hauek dira pixkat zeharkakoak, bai? Alde batetik segurtasunaren eremua. Eta ez bakarrik segurtasuna datuei dagokionez, pribatutasunari dagokionez, identitate digitalari dagokionez, baizik eta zenbat denbora pasatzen dugun ordenagailu edo pantailen aurrean, ergonomia, baita ere ingurumenarekin lotutako segurtasuna edo ingurumenan sortzen dugun inpaktuaren jabe edo jakitun izatea, hori ere segurtasunaren atalean sartuko litzateke. Eta azkenik, 5. eremua izango litzake arazoen ebazpena. Arazoen ebazpena kontu digitalez ari garenean izan daiteke, hau ez dabil, kanoia ez dabil, ordenagailua ez da pizten, arazo teknikoak dira horiek. Eta horiek ere bertan sartzen dira, hau da, kompetentzia izan behar dugu, horiek, irtenbide bat aurkitzeko. Baina ez hori bakarrik, ari gara ere erabaki digitalei buruz. Hau da, nik zerbait sortu behar dut, zerbait egin behar dut ingurune digitalen eta ze erantzun digital topatzen diodan nik horri, ez? Edo nire kompetentzia digitalari buruz hausnartzea, hau da, nire gabeziak zeintzuk diren jakitea eta horiei irtenbide edo bide bat markatzea, ez? Hobetzeko. Eta azken finean horretaz guztiaz gain, izan daiteke, teknologia digitala modu sortzailean nora erabili daiteken jakitea. Ez hori ere izango litzake kompetentzia digitalaren alor bat. Orduan ikusten duzuen bezala, zabaldu egin behar dugu kompetentzia digitalaren begirada, kompetentzia digitalaren definizioa, eta hiritar gisa hori guztia izan beharko genuke benetan kompetenteak izateko alor honetan. Hori esaten dugu marko horrek, bai? DIGCOMP markoak. Europa mailan gehien edatua dagoen markoa da, baina egia da ez dela bakarra. Naiz eta guk hori hartuko dugun ipar. Zergatik? 2. puntura pasatzen gara, Euskal Herri mailan dauden erreferentziengatik. Hezkuntza sailak, EAEn eta baita Nafarroan ere, eta iparraldean, ez daukat hainbeste hain garbi, baina Euskal Herri mailako hein handi batean DIGCOMP markoa da erreferentzia, bai? Eta azken finean, eskolentzat batez ere erreferentzia den berritzagune nagusiak hori dauka oinarri, bere planteamendu eta bere proposamenetan. Orduan horregatik da guretzat erreferentziarik garbiena, bai? Formaziorako gomendioak, ikasleen materialak, ikasleen irteera profila, dena dago horretan oinarrituta, oraingoz, bai? Eta orduan, hemen baditugu erreferentzia batzuk, adibidez, berritzegune nagusiak daukan irakas digitala webgunea oso erabilgarria izan daiteke. Bestalde batetik, marko honetan oinarritu den ikasmateriala X izan daiteke, ikastunen elkarteak bultzatutakoa, eta bestalde batetik, Ikanos proiektua ere hor dago, Eusko Jaurlaritzak bultzatutakoa. Ikanos proiektuaren barruan, aipatzekoa da, autodiagnostiko testa, ze, hiritar gisa badaukagu aukera test hori egiteko eta ikusteko zein den gure kompetentzia digital maila.
Zertarako, azkenean gure gabeziak detektatzeko eta aurrera egiteko edo bidea jartzeko gure konpetentzia maila igotzeko. Azkenik, aipatu nahi nizuen bideo honetan eta lehenengo aste honetako edukian aipatu nahi nizuen beste puntua, 3. puntua, irakasleen konpetentzia digitala da. Esan dizuetan bezala, badator DITSCOM proiektua aspalditik, 2011tik, eta sortu dira beste marko mota batzuk. Beste erakundeentzako markoa, aterrizatu da pixkat edo zehaztu da pixkat hiritarrena, eta kasu honetan da irakasleen konpetentzia digitalaren markoa, eta izena da DITSCOM Edu. Orduan, irakasleen profil digitala zehazteko markoa da. Eta zertarako? Azken finean, etorkizuneko hiritarrak ezten ditugunez, beraiengan konpetentzia digitala sustatzeko guk irakasle moduan behar ditugun konpetentziak zehazten ditu. Nola antolatzen da marko hau? Begira, 3 konpetentzia mota ditu, 6 eremu, guztira 6 eremu ditu, eta 21 azpi eremu edo azpi konpetentzia. Orduan, ze konpetentzia mota haude, 3 esan dugu. Alde batetik, konpetentzia profesionalak, gure profesio, gure lanbidearekin lotuta dauden konpetentziak. Beste alde batetik, konpetentzia pedagogikoak. Argi eta garbi ikas prozesuekin eta diseinu didaktiko eta horrekin guztiarekin lotuta dauden konpetentziak dira. Eta azkenik ikasleen konpetentziekin lotutako konpetentziak. Eta kasu honetan ikasleen konpetentzia digitala hongo litzake. Oazen ikustera eremu bakoitza alde batetik. Konpetentzia profesionalak. Izango litzake konpromiso profesionalekin lotutakoak. Noski, konpromiso profesionala irakasle gehienok daukagula. Gainera pandemia garaian erakutsi genuen eta erakusten dugu hortan gaudela, ez? Baina, ari gara ingurune digitalarekin edo konpetentzia digitalarekin lotutako konpromisoak aztertzen. Orduan, hor daude, erakunde mailako konpromisoak, profesionalen arteko kolaborazioa, norberaren praktikaren inguruko hausnarketa eta formazio digitala. Orduan, hor daude, kontuan hartu beharreko 4 puntu garrantzitsu. Bestalde batetik, komentatu ditugu konpetentzia pedagogikoak. Orduan, hor daude 4 atal. Eta lehenengoa izango litzake baliabide digitalak. Oso ulertzen erraza da, ez? Ni kompetente digitala izateko irakasle moduan arlo digitalean edo eremu digitalean, baliabide digitalak menperatu behar ditut, nolabait esateko. Orduan, aukeratzen jakin behar dut, bai? Aukeratzen bai sortuta daudenak eta bai sortzeko erabiltzen ditudanak. Ze azkenean sortzeko eta moldatzeko gai izan behar naiz, 2. puntua izango litzakela, eta 3. izango litzake kudeatzeko, babesteko eta partekatzeko gai izan beharko nintzatekela. Bai? Eremu digitalean baliabide digitalekin. Beste atal bat, kompetentzia pedagogikoen gainean. Izango litzake irakaskuntza eta ikaskuntza. Orduan, prozesu konplexu honetan, ia nola txertatzen dugun, nola baliatzen dugun teknologia digitala. Eta azken finean izango litzake, bai irakaskuntzarako, bai gidaritzarako, izan daiteke tutoretza edo laguntza, bai, ikaslei, ikaskuntza kolaboratiboa bideratzeko edo sustatzeko, eta ikaskuntza autogidatua sustatzeko. Ez bakarrik nirekin batera egiten dutena, baizik eta autonomia gisa, autonomia sustatzeko erabiltzen edo proposatzen dudana, bai? Esan dugu baliabide digitalak, esan ditugu irakaskuntza eta ikaskuntza, beste alderdi potolo bat, ebaluazioa eta feedbacka. Nola baliatzen dugun teknologia digitala, ebaluazio estrategia desberdinak martxan jartzeko, evidentziak aztertzeko, azkenean ikasleek ikasi dutena frogatzeko bidaltzen dituzten evidentziak aztertu behar ditugu, eta horrek mota desberdinetakoak izan daitezke. Eta oso garrantzitsua feedbacka eta plangintza. Bai, orduan, ni feedbacka azpimarratuko nuke batez ere, azkenean, pandemia garaian eta konfinamendu garaian oso garrantzitsua izan zelako, tutoretza feedback hori, modu konstante baten atzera aurrera ibiltzea eta ikasleekin hor egotea, ez bestaldean egotea. Orduan,
hori ere puntu garrantzitsua eremu digitalari dagokionez irakasle moduan konpetente izateko. Eta azkenik, kompetentzia pedagogikoen barruan ikasleen ahalduntzea egongo litzake. Zertaz ari gara kasu honetan? Ari gara irisgarritasunaz eta inklusioaz, oso garrantzitsua. Ikusi dugu pandemia garaian zera asko, arrakala asko azaleratu direla, eta hor dago irisgarritasuna eta inklusioaren garrantzia. Desberdintzea eta pertsonalizatzea oso lotuta dagoen horrekin, ez? Azkenean ikasle bakoitzari behar desberdinak direla medio beste gauza bat emateko aukera ematen digu teknologia digitalak. Eta gero parte hartzea aktiboa, ez? Ikasleak ez bihurtzea bakarrik bideokonferentzien hartzaile, baizik eta parte hartzea ingurune digitalean eta gu kompetente izatea hori sustatzeko, bai? Ikusi ditugu konpetentziak profesionalak, ikusi ditugu konpetentzia pedagogikoak, azkena izango litzake ikasleen kompetentziak. Ikasleen kompetentziak azken finean da DITSCOM markoa ekartzea, bai? Orduan, informazio eta informazio alfabetatzea, komunikazioa eta kolaborazioa, eduki digitala sortzea, segurtasuna eta arazoen ebazpena, 5 alorroiek, DITSCOM markoaren 5 alorroiek ere, irakasle bezala, kompetente izan beharko nitzake horretan, ez? Gainerakoaz gain. Orduan, ikusten duzue, irakasleen markoa oso osatua dela, eta eraberean konplexua dela, baina egia da, eskatzen digula, egotea hor, beste maila batean, ez? Bakarrik erabiltzaile edo hiritarrek izan behar dituzten kompetentzietan, baizik eta, teknologia digitala baliatzea, benetan ikaskuntzan parte hartzen dituzten hainbat prozesu martxan jartzeko, ez? Orduan, ikusten duzue, alde batetik ikusi dugu DITSCOM markoa, herritarren edo hiritarren markoa dena, Europa mailan, Euskal Herri mailan berritzegune ikastolen elkarte eta ikanos proiektuaren referentziak landu ditugu, eta azkenik ikusi dugu irakasleen kompetentzia digitalaren marko orokorra zein den. Orain gure txanda da, goazen hausnartzera bakoitzaren kompetentzia digitalari buruz, eta poliki-poliki pausoak emango ditugu ikasleen kompetentzia garatzen joateko.